paralelismo azkenen ezagutu nun nire lagun batengatik. Abia aura lorren oso gonatzen, Euskadi mailan, eta esan nun, venga, ba, probatuko, eta abertzen buz. Gainez nire gurasok baita esate ziaten txispa asko nekala, eta nekatu inbar nintzala etxean ez ziteko ba, zarat asko eta pixka nekatzeko. Atentzioa deitu zitena gehien bat lagunekin egotea zen. Ze, ba, futbolen bat zeuden lagunak, baino enitzen ba, oso ona eta orduan asko-askore nun jolazten. Atletismon, nola azkenen ba, kirol individuala zen, ba, nire aldetik ni joan, nahiz eta ez izan oso ona. Ba, gehien bat nire laguna zeolako. Ni Madrilen jaiotako naiz, baina Euskadin ez eta hazi naiz, beraz, ni euskalduna sentitzen naiz, baina nire odol jatorriak Filipena eta Arradia, eta hortik handator nire behaiekin parte hartzeko obsesioa da baita. Naiz eta nire ama bakarrik ezautu, nire bi gurasok hango dira, eta beti izan dut dei hoi nire jatorria nondik datorren ikusteko eta sentitzeko. Hasieran eskaini zidaten Espainiako Federazioak beraiekin parte hartzea, baina nire burun banekin Filipinakin parte hartuko nuela. Beraz, hortikan ezeztatu eta Filipinetako nintzen. Ole Natapon, Dang Simdion. Ia bersaing bersama dengan Ang Xiangxiang dari Singapura. Gazte bat, azkenen nire aman situazioekin eta hiru urtekin piso akogida batean joan behar izan zuna. Eta gero behatzi urtekin familia akogida batean joan nintzen, guain hiruran bizi geha. Eta horiek izan dira batez nahi kirol atletismoan, bultzatu jatenak segitzea, apoiatu jatenak. Eta gero baita nire ama biologikekin kontaktua segitzea teukitzen. Eta behak bultzatzen zen Filipinetako selekzioakin parte hartzea. Bimila eta emeretziko urte hortan, entrenatzaiez aldatu nunen, taldea aldatu nunen, ba, pixkat utzi nahi nun atletismoa, eta nire entrenatzai berriakin ikusi nuen motivazio matezizketela arrazoiak entrenatzen segitzeko, eta ba, 2020an berriz segitu nun atletismo egiten, eta hortikan aurrea, ba, ez da bagenekila marka hauek egingo nituela, baina behintzat banekin nire hobena nahi nuela eman, eta hortik hasi nintzen, 2020 edo olako zuze. Azkenen, entrenatzei berriari esker, lortu nuen berri zen motivazioi atletismoa bueltatzeko. Guaintxoetan bere punto fuerte nahoi da, teknikoki oso fina da baia gainean, beti izan da fina, baina urtetik urteak gauza pulintzen goaz eta ja akatsak ez diak hasi ikusten entrenamendutan. Osa, badaude, noski badaude, baina ja oso pulituta daka teknika eta hori da bere punto fuertena. Martín es un entrenador joven que está muy preparado. Quizá él también coincidió en el momento de venir con la madurez del propio John. Entonces han conjuntado un buen técnico, un buen atleta y luego han ido viendo que todos los estímulos tenían premio y entonces, bueno, pues primero bajo de 14, luego 13,80, luego... Es decir, que ha llegado ya unas cotas no solo de participación para ir a un gran evento, sino de ir allí y hacerlo muy bien. No pensábamos que alguien podía dispararse a estos niveles atléticos, ¿no? Cuando era tan... Siempre nos ha parecido excelente, pero de excelente... El atletismo es muy difícil estar arriba, muy, muy difícil.
El atletismo vasco es un poco heterogéneo en cuanto a territorios y en cuanto a especialidades. Nos avala una tradición enorme. Desde cuando la gente ve a Carros de Fuego, la película, pues ahí había ya un semifinalista, ¿no? Mendizábal, luego Ordóñez. Entonces digo que nos remontamos ya justo ahora, hace 100 años, al Estadio de Colombes en París, la tradición nuestra, ¿no? Yo lo he visto desde muy chiqui, desde muy pequeño venir. Era un buen atleta. Es un atleta muy bonito de ver. No es un ballista de 1,90 o de 1. Es un ballista, pero lo suple con una agresividad muy felino, muy rápido de movimientos, muy bonito de ver. Y le conozco desde chiqui, desde muy pequeño. Entonces he ido viendo su evolución. Pero bueno, en los últimos años ha sido exponencial, se ha disparado, ¿no? Y además se ha disparado y viendo que se puede disparar más. Es decir, no es que haya llegado, da toda la sensación de que puede, precisamente en una dinámica de ascendente que no sé dónde puede, espero que no acabe nunca, pero que todavía tiene mucho recorrido por subir. Azken aldin, ume asko gertuatzen zaizkit, ikustea, nola egiten duten gauzak, eta baita argazkik eskatzea. Eta sentitzen baita behien erreferente izatea katela, eta azkenen esate je guraso je entzutet esikin eituztela edo zeleno nahi beldur ematen ziten metro bateko esi baten aurren jarri eta abie hora handiz pasa. Baina ikusten nahi dira behintzat nire aldetikan, entrenatzez eta beldur horiek pixkat alde batea utzi eta itea daudela. Beldurrak nahiko fuerte jotzeu, baina entrenamenduarekin, konstantziakin, nahiz eta gauza batzuk sentitu, batzutan hanketan beste gauza bat dago, eta orduan sentimendu hori pixkat alde batea utzi eta aurrea jutea ikasiet. Beraz, bai aukiet beldurra utxe egitea edo lesioi beldurra, baina bueno, azkenen hori jokuan parte da. Eta horrekin goaz aurrera. Nire ziklo olimpikoa ez da izan, beste ziklo olimpiko bezala, bestek bazekien, igual borrokatzekaela postua edo nik oraindikan gaztea naiz, eta orain dela bi urte arte nekin nola zetetxu jotzean ekan, beraz lehen urte arte bakarri saiatzen egintzen, alun hoben egiten, eta aurten bai izan da pixkat blok eta jutea, kompetizio hoben eta jutea puntuk lortzea. Kontu honekin lan asko egin dut psikologo deportiboekin, ze leheno sentitzen nintzen beste baino asko ze gutxigo, suerte pixketekin iritsiana, baino azken aldin bat gehiago bezala sentitu naiz. Hor, ja, bizion tunel esateana hartzen naiz. Ja, nire karreren got, nire abie guran, bestek ja ez duen porta, eta hoitxe beha. Azteko beha da, perfekzionista handiena. Nik ikusiet txapelketatetik bueltan hegaldian ez dakitzen bat aldiz bere lasterketa analizatzen. Orduan, ja, motivazioi behak badaka, ze bere lehenengo kritikoa eta bere lehenengo ebaluatzaia beha da. Atletismo hasi nintzenetik beti amestuet noiz bait olimpiadatan jutea, baina azkenen hoi zan leheno, amets bat. Oain helburua da, helburu bat hain aizena azkazalekin borrokatzen, oain ea jutegan edo ez, ikusikoa. Nire ametxetan beti onda nire izena esaten, eta ni grata izaludatzen, eta bueno, kitu esperientzia batzuk olako, baina egon nahez egitazko olimpiada eta baten berotasun hori jasotzen.